4 boto alde eta 1 kontra epaileek uko egin diote fiskaltzaren errekurtsoari. Uribe Etxebarriaren askatasunaren alde daudenek diote agerian dagoela Uribe Etxebarriak epe laburrean hiltzeko duen arriskua eta mediku txosten guztiek bere gaixotasuna larria eta senda ezina dela bat egiten dutela. Autoan diotenez, gizatasun printzipioa ez dago zigortzen diren jardueren menpe eta legearen arabera damua ez da derrigorrezkoa gaixotasun oso larrietan. 4 epaileek fiskalaren jarrera salatu dute, izan ere honek 3. graduan eskatu ez zituen baldintzak eskatu ditu errekurtsoan. Horrez gain, gogora ekarri dute baldintzapeko askatasunak baduela atzera buelta. Fiskalaren alde egin duen epaile bakarrak Nikolas Povedak dioenez, medikuen txostenek ez diote Uribe Etxebarriaren bizia arrisku larrian dagoenik. Josu Uribe Etxebarriak ingresatuta jarraitzen du, gertukoen arabera oso ahul dago eta zailtasunak ditu mugitzeko eta hitz egiteko. Medikuak bere eboluzioaren zain daude, radioterapia saioekin berriz hasi ala ez erabakitzeko.